Kaixo, nire izen Ander Hernandez da eta gaurkoan 5.2 ariketaren planteamenduaren nondik norakoa azaltzera nator. Aukeratu dudan gaia euskal kulturaren ondarearen ezagutza izango litzateke eta DBH bigarren mailan kokatuko ginateke zehazki lehenengo trimestrean. Horrek jakintzak naiz edukiak lantzeko saioaren antolaketa hurrengo moduan egin dut. Lehenik eta behin saioaren hasieran 10 minutu utziko ditugu aurre ezagutza horiek lantzeko eta galdetegi bat pasako da eta ikasle guztiek galdera horiekiko hausnarketa bat egin beharko dute. Eta galdetegi horretan Euskal Herriko ondarearen nondik norakoa aztertuko dugu eta horrekiko duten ezagutza ere ikusiko dugu. Baina beti ere ikasleek buelta pareat eman beharko dizkiote galderei ahalik eta hoberen erantzunez eta demostatuz nolabait aldez aurretiko ezagutza minimo bat dutela. Eta behin galdetegia bukatu ondoren gaia lantzen hasiko ginateke. Eta gaia lantzeko lehenik eta behin irakasleak sarrera antzeko bat egingo du pixkat kontzeptu batzuk azalduz eta nondik norakoak azalduz. Hau da, introdukzio moduko bat egingo du ikasleak kokatu ahal izateko gai barruan. Azken finean Euskal Herriko kultura eta ondarea lantzen ibiliko gara eta beraiek beraien udalerrietan kaletik ibiltzen direnean egunerokotasuna ikusten dituzten gauzak dira eta haiekiko konozimendu bat, errespetu bat eta maitasun bat eduki behar dute eta zaintza bat. Horrexegatik irakasleak ondoren ondarein material zein materialaren inguruko zenbait hausnarketa egingo ditu ikasleekin batera eta guzti hori praktikan jarri izateko joku antzeko bat proposatuko du. Ikasgelako pantailan jarriko dira irudi batzuk eta ikasleek aukeratu beharko dute ondare material edo inmateriala diren. Eta baita ere aukeratu beharko dute haien ustez agertzen diren gauzak ondare diren edo ez. Horrela, modu batera edo bestera ikusi ahal izango dugu ikasleek azaldutako guztia barneratzen joan diren edo ez. Eta gai honekin lotura handia duen baita ere ondareak babesteko ditugun Euskal Herri mailako legeak aztertzea izango da. Eta horretarako aurre jakintzan egin den test edo galdetegi antzeko horretan egin dugun galdera nagusia hartuko dugu abiapuntutzat eta horren inguruan hariko gara lanean. Kultura ondarea zaindu eta babestu behar dela uste duzue? Zergatik? Eta planteamendu horren inguruan hausnarketa bat egin beharko dugu. Eta ariketaren azalpenarekin bukatzeko museoaren atalari helduko diogu. Ze aldez aurretik ikasleek aipatu beharko dute ia ezagutzen duten museoren bat edo ez, non udalerrietako edo herrialdeko ondarearen inguruko hausnarketa edo zaintza egiten den. Baina kasu honetan beti ere zentratuz Euskal Herri mailan. Eta behin horri buruz eztabaida egin da klasean eta hausnarketa egin da irakasleak museo baten buruzko zenbait informazio emango du eta musea jarriko ditu balorean. Batez ere Euskal Herri mailan ditugun zenbait museo balorean jarriz, askotan ez dira oso ezagunak. Eta horretarako ikomen azalpen bereziak beharko ditu ikasleak, orduan irakasleak horiek azalduko ditu. Gutxi gora bera 10 minutu irango ditu honek eta aktibitate honetan irakasleak zenbait plataforma digital erabiliz nolabait bisualago eta divertigarriagoa ginez ikasle hurbilduko dizkie zenbait museo aztertzeko tresna elektronikoak. Adibidez, Euskal Herriko museoen mapa interaktiboa edo baita arkeoikuska deituriko webgunea, non udalerrietan ditugun ondare guztiak aztertu ahal izango dituzten ikasleek. Nolabait ariketanen bitartez bilatzen duguna da ikasleek haien udalerrietan edo haien hirietan dituzten museoak balorean jartzea eta ezagutzea. Hau da, irakasleek Euskadiko museoen katalogo digital kolektiboek erakutsiko die ikasleei. Eta behin guzti hori azalduta praktikari egingo dugu klasean. Praktika bai banaka eta taldeka egingo da. Praktika individualean ikasle bakoitzak webgunean Euskal Herriko museo bat bilatu beharko du, katalogoan sartu beharko da, eta berak aukeratzen duen pieza bati buruzko lan txiki bat egin beharko du, erreflexio bat eginez eta deskripzioa edo dena delakoa azalduz. Eta ondoren taldeka jarriko dira eta ikasle bakoitzak beste ikaskidei azalduko dira aurkitu duen pieza eta zergatik du interes horrekiko eta pixkat azalpena egingo du pieza horren inguruan. Honek ere premiatzen du taldana eta parte hartzea baloratu ahal izatea. Beraz, gutxi gora bera hau izango litzateke guztia. Eta esan bezala, lan honekin helburua izango litzake gazteek haien inguruan duten ondasunaren berri izatea eta balorean jartzea azken finean egunero ibiltzen diren kaletan ziurrenik dituzte ondare asko eta ez dituzte ezagutzen eta haien berri izatea nahiko genuke. Eta horrela pixka sustatu nahiko nuke baita ondare horren babesa, agian baita ere horren berri ematea beraien lagunei edo familiei, hots komunitateak ondare horrekiko balorea eta konozimendua izatea. Eta ja amaitzeko esan nahiko nuke ariketa honen bidez uste dutela ikaslearen espiritu kritikoa sustatzen dela eta baita ere beraien imaginazioa sustatzen dela eta nolabait beraien interesa pizteko sorturiko ariketa bat izango litzatekeela. Hau da, ikaskuntza aberasgarri bat eskaintzen duen ariketa bat uste dut dela. Mila esker honagatik. Aio!